Aste honetan, Goierriko beterano taldeak Lapurdiko Arruntza deritzan Uztaritzeko parrokian eman diogu hasiera ibilbideari. Santa Barbara Muñoa igo ondoren, eguraldi ederrarekin landabideetan barna ibili gara Uztaritze eta Senpereko mendietan, eta bidean Sujalganako gurutzea ikusi dugu. Senpereko herria igaro ondoren, Sujalmendira igo gara. Hau gaurko altuena izan da. Gure gozamenerako Larun mendiaren ikuspegi ederra ere hortxe izan dugu. Jarraian, laster iritsi gara Santinazioko helmugara. Hemen dira Baseliza eta Laruneko tren tipiaren geltokia. Gaurkoan ere egun ederra pasatu dugu. Nahi zintuzket ere man erekin, baina gaurko sedia ezin daike betia. Badakit nik ere bihar dela joaitia. Begopera hau itzuliren naiz, bai berriz Euskal Herria. Bego urte hau etorriko naiz, betikoz zure